Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna. Erroki dakigula, jainko guztiz altsua eta gure pekatuak bakaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko alguztiduna, Maria Virginia doatsuaren laguntzaz, pozito dezuen fededunak, egizuaren otoitzari esker, bizi gaitezela lur honetan gaitz guztietatik libre, eta hitz gaitezela zeruko betiko pozera. Zure sema Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santu gorekin, jainko eta errege bizi baitan, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako botunetik. Senideok, badakigu bera baiten dutenen onerako bideratzen dituela jainkoak gauza guztiak bere aurre erabakiaz deitu dituenen onerako alegia. Aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen bere semearen irudiko izan zitezen. Eta horrela, semea semide askoren artean lehen seme izan zedin. Aurrez aukeratu zituenak deitu ere egin zituen. Deituak berriz zuzentzat hartu, eta zuzentzat hartuak aintzaz bete. Jaunak, esana, eskerrak zuri jauna. Zuzara gure herriaren ohore gorena. Zuzara gure herriaren ohore gorena. Bereinka zentzala enea da goi-goiko jainkoak, lurreko emakume guztien gainetik. Zuzara gure herriaren ohore gorena. Bereinkatua izan bere jainko jauna, zerurrak egin dituena. Zuzara gure herriaren ohore gorena. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintzat zuri jauna. Aldi hartan, jende asko biltzen ari zelarik, Jesus honela hasi zitzaien. Gizaldi hau gaiztoa da. Ezaugarri eskea ari da, baina ez zaio ezaugarririk emango, Jonas profetaren amez besterik. Izan ere, Ninibetarentzat Jonas ezaugarri izan zen bezala, ala izango da gizonaren semeak gizaldi honentzat. Auzi egunean, hegoaldeko erreginak gizaldi honetako jendearen aurka jaiki eta kondenatu egingo du. Lurraren azken mugetatik etorri baitzen ura Salomonen jakinduriazko hitzak entzutera. Eta ona hemen Salomon baino gehiago dena. Auzi egunean, Ninibetarrek ere gizaldiaren aurka jaiki eta kondenatu egingo dute. Haiek bihotz berritu egin baiziren Jonasen medikuaz, eta ona hemen Jonas baino gehiago dena. Jaunak, esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko evangelioak nolabait aipatzen du denok eukitako minukeen edo sentiturako minukeen egin behar bat. Eta da, egia bilatzearena. Denok badiru ardura hori, erantzukizun hori, eta egia da, batzutan, batzuk igual gehiago jaso izan dute beste batzuk baino. Horregatik, ere jangoikoak garbi utzita duke, gehiago jaso duenak ardura handiagoa duela, eta gutxiago jaso duenak ardura txikiagoa. Baina denok nolabait ere egi hori bilatu beharra daukagu. Ez gaitezke gelditu, beste gabe, baizik eta beti egilea bizitzen saiatu beharra daukagu. Eta Jesusen garaian, berak egiten zituen mirariak eta berak esaten zituen profeziak eta bere irakaspenak eta horiek denak zirela eta kontran zeuden horien inguruan esaten die Jesusek. Ez iten ari zerate, bila ezazue egia, baina edo zen nintzak bilatzen zuten ez sinisteko. Gure garaietan ere,
tentazioak, edo horrelako esan genezake arriskuak. Eta guk eskatzen dugu Jesusi beti egon daitezela egia ezagutzearen erraiz eta irekiak Jainkoaren hitza eta bere egia eta bere mezua gure bihotzean hartzen. Onartu jauna zure fededunen otoitzak eta emaitzak Jainkoaren Ama Maria Birjina doatsua goresten dugun oroitzapen honetan. Egizu izan daitezela zuretzat atsegingarri eta ekarri zaigutela guri zure errokiaren laguntza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunara dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira, bai zuri eskerrak ematea, onda zure hitzak gorestea, aita guztiz santu, jangoikoa, guztidun beti erekoa. Gore txirazu, bere intatuazu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Maria Birjina doatsuaren ospakizun honetan. Maria Birjinak zure mirabe apal izanik, zure hitza entzun eta bere bihotzean gorde zuen. Salvamen misterioan iragarriko bat eginik, Espiritu Santuaren zain zeudela, otoitzean iraun zuen apostoluekin, eta orain argi egiten digu bizitzako bidean, ostasunaren eta itxaropenaren ezaugarri izanez. Zure ontasunaren doaionengatik, aingeru eta santuekin batean, zure gorespenak abestu ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna, zerurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru goienetan, bereinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egintzazu da santu horiak hauek zure espiritu itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat eman duena. Erabean, afalondoan kamizaturik berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kamizarata, itundarri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zugaren zetorren arte, hau dengo berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaniza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu behituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santua bat egin behitzala. Izan gogoa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon gure ita santu eta gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna bizteko itxaropen eman gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure orpediaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizian irits dezagun, Jainkoaren Ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin,
haiekin batean gure sentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errainoa, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrenei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiak eskarpekatutik garbi bizi daitezen, eta estuarietan sendo. Betiko zorionaren itxarpenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zure erezuetza, zure apostola indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea guztien dizuet, ere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zure elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zurekin eta zure espirituarekin. Emaio zure pakearen kari. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzer dezu munduko bekatua erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzer dezu munduko bekatua erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzer dezu munduko bekatua emaio zure pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baino sartzazu bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoiuz. Salomen sakramentuaz indarbarrenorik apal-apal eskatzen dizugu jauna, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatxoren oroipena, jaieratxu ospatu degunok, goza dezagula zure salomenaren fruitua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuegin, eta zure espirituari dedika zaintzatela jainko guztiotunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak